Kaixo kafe ezaguneko adizkideak. Zeran zaudete, eneko nauzue eta nire lankidekin batera kafe ezagunearen lantaldearen partenaz. Astero bezala, gaur egun teknologia berrien munduan berri den gai desberdinekin gatoz zuengana zuzenean gure YouTubeko kanalean. Zuzenean ikus gaitzakezue eta gogoratu orain arte eskainitako hitzaldi guztiak gure YouTubeko kafetaguneatik kanalean ikusgai eta entzungai dauzkazuela. Eskerrik asko kafetagunea osotzen dugun lantalde guztiaren partetik eta minutu entretenigarriak pasa ditzazuela espero dut. Beraz, ekin diezaiogun bada gaurko gaiarekin. Eta gaurko gaia, zein da gaurko gaia? Pista moduan, hasiera moduan, hortze pantailan duzuenari buruz hitz egingo dugu. Hau da, mugikorra dekozue, azken finean gogoratu, mugikorra baldin baduzue, larrialdi baterako erabili dezakezuela. Azken finean, gaurko gaia, erabili zure mugikorra, zure gailua, larrialdi baten aurrean. Azken finean, mugikorra ondo dago larrialdetarako prest izatea. Eta nik gaur horri buruz argibide batzuk emango dizkizuet bai. Mugikorra konfiguratzeko orduan eta baita ere aplikazioak, beraz gaur erabili zeuen mugikorra larrialdi baten aurrean. Eta gauza da, arrisku asko dauzela gaur egun, imaginatu mendira zoaztela, errepidean, kalean, parkean, etxean edota lanean. Azken finean arriskuak edonon daude, eta beti ere ondo datorkigu eskura mugikorra izatea. Larrialdi baten aurrean azkar eta zur jokatu ahal izateko. Eta horretarako alde batetik mugikorrak funtzio batzuk dauzka, eta horiek konfiguratu egin behar direz. Eta beste alde batetik aplikazioak, hau da, zuzenean Play Storeen edo App Storeetik instalatzen dituzuen aplikazioak. Eta ondorengo minutuetan horiei buruz hitz egingo dizuet. Hala ere, eta hasteko mugikorraren konfigurazioagaz hasiko gara. Hau da, mugikorraren funtzioekin. Horretarako neuk adibide bat jarriko dizkizuet, adibideak. Gero zeuen mugikorretan egin ahal izateko. Hasteko, pizkanaka, arriskuaren munduan hasteko. Hau da, larrialditarako, harremanetarako informazioa. Bai, Android edo iOS gailuak badauzkazue, eskuragai duzue. Azken finean, zeuen mugikorretan larrialditarako informazioa sartu eta osatu dezakezue. Eta baita IC dalako kontaktuak sortu. Baina, dinozu eta eneko, zer deritxo IC kontaktua? Hau da, zer da IC dalako kontaktu bat? IC kontaktua zeintzuk dira? IC, in case of emergency. Hau da, gure mugikorraren testuinguruan larrialditarako kasuetako kontaktuak. Hau da, zeuen agendan, zeuen telefono liburuan larrialditarako kontaktuak gehitu ditzakezue, beti ere IC dalako terminoa izenaren aurretik jarriz. Hau da, IC izen abizenak. Hau da, IC kontaktu hauei dagokionez, larrialdi zerbitzuek kontaktu horietara sar daitezke telefonoa blokeatuta badago ere. Beraz, azken finean, IC in case of emergency, azken finean lehen, orain dela urte batzuk beti, nik oraindik gogoratzen dut,
jartzen genuela avisar ez dakit nor, baina, klaro, telefonoa blokeatuta badago, ezin sartu. Beraz, gaur egun, IC kontaktua, in case of emergency, hor pantailan adibidez nik, adibide bat jarri dizuet, IC Luisa Etxaburu esate baterako. Hori bainoz, beraz, nik hau ez nuen ezagutzen, baina badakit IC kontaktuak in case of emergency. Gauza gehiago, zeuen telefonoaren konfigurazioa. Beti ere, ajustes doikuntxan. Bertan topatuko duzue ondorengoa. Beti, zeuen telefonoa lasai hartu dezakezue, eta doikuntxak, ajustes. Bertan, menu horretan, hurrengoa topatu behar duzue. Normalean gazteleraz badeko zue, emergencias y seguridad personal. Hor adibidez pantailan, gezi horiagaz jarri dizuet. Ajustes, emergencias y seguridad personal dalako atala. Hau beti ere, Android gailua baduzue. Bertan sakatu eta gero, olako interfaz batekin topatuko zarete. Información médica, contactos de emergencia, SOS, alertak, zeuen informazio medikoa, aukera asko topatuko dituzue. Hau beti ere, ez da nahita eskoa betetzea, baina astia baduzue beti ere, zeuen informazio medikoa ere sar dezakezue. Hala ere, gaurkoan zer ikusi dugu, emergentzia SOS dalako aukera aktibata izatea. Alertak bebai eta gehien bat lehen komentatutako IC kontaktuak bertan ikusiko duzue. Contactos de emergencia dalako aukera. Bertan aukera izango duzue, zehozer gertatuz gero, norbaitek zeuen mugikorra hartu eta kontaktu horietara sartu ahal izatea, naiz eta telefonoak blokeata egon. Beraz, gogoratu, ajustes doikuntxak, emergentzia atalaz, eta bertan badeko zue kontaktos de emergentzia. Informazio gehiago sar daiteke, hori argi dago, eta horretarako bebai, Gmaileko korreoa baduzue, aurrera. Hau beti ere, Android gailua baduzue. Hor adibidez, badira, pisua, haurdun banago, medikazioa, helbidea, hau da, lehen kontaktuak, baina orain, zeuen informazio guztia. Eta horrez gain, hau da, imaginatu mendian erori egin zaretela, eta mugikorra eskuan duzuela. Ba ere, SOS deiak egiteko aukera izango duzue. Hor adibidez nik pantailan ikusten duzuen moduan, pulsa rápidamente el botón de encendido 5 veces. Klak, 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 eta zuzenean deia bidaliko du. Beraz, gogoratu, Android gailua erabiltzen baduzue, alde batetik zeuen IC kontaktuak, hau da, kontaktos de emergentzia sartu itzazue, nahi izan ezkero zeuen informazioa, alergiak, haurdunaldia, pisua, altuera, dana dalakoa, eta baita ere, konfigura ezazue zeuen mugikorrak, SOS deiak egiteko aukera. Normalean, 3 dira konfiguratu beharreko atalak. Hala ere, arazoak badeko zuez bebai, hartu ezazue zeuen karretaguan itxordua eta etor zaitezte. Beraz, hori Android gailuari dagokionez. Emergentziaz atala. iOS gailua erabiltzen baduzue, hau da, iPhonea erabiltzen baduzue, iPhone edo iPad, beti ere beti moduan. Ajustes doikuntxak. Eta bertan zaudetela, emergentzia SOS atala sakatu ezazue.
nahiko erreza da pantailan ikusten duzuen moduan, hain zuzen ere, holako zer topatuko duzue. Azken finean hor, definir contactos de emergencia. Android gailu erabiltzen baduzue, euskeraz jartzeko aukera izango duzue. iOS gailuek momentuz euskeraz jartzeko ez duzu aukera topatuko. Eta bertan badeko zuen bai, definir contactos de emergencia. Bertan, zeuen emergentzia kontaktuak salitzazue norbaitek erabilia izateko telefonoa blokeatu barik. Eta horrez gain, kontaktuaz gain, crear datos médicos. Android gailuetan moduan, zeuen informazio klinikoa sartzeko aukera izango duzue. Ze imaginatu txarto zaudetela, ambulantza datorrela, mobil hartu eta zeuen informazio klinikora sarbidea izango du telefonoa blokeatu barik. Izena, jaioteguna, hizkuntza, donación de órganos eta informazioa, haurdunaldia, medikazioa, alergiak, hor edozein informazio jartzeko aukera izango duzue. iOS gailuei dagokionez. Aukera gehiago, azken finean, orain arte ikusitakoa, IC kontaktuak, hau da, kontaktos de emergentzia kontaktuak, zeuen informazio klinikoa eta baita ere deiak egiteko aukera. Gauza gehiago. SMS-ak eta deiak. Betiko deiak eta betiko SMS aukera. Hau da, gogoratu, naiz eta zeuen telefonoa blokeatu egon, telefonoa desblokeatu eta SOS deiak edo llamada de emergencia dalakoak egiteko aukera izango duzuela naiz eta telefonoa blokeatuta egon. Beraz, hor adibidez pantailan ikusten duzuen moduan, imaginatu mendian norbait txarto jarri dala, zuk ez dekozu zeure telefonoa, kotxean itxerozu pertsonaren telefonoa hartu, botoia sakatu eta badeko zure SOS edo llamadas de emergencia. Aukera, sakatzeko aukera. Deia egin ahal izateko. Hori, momentuetan ere, proba dezakezue, botoian sakatu barik ala ere. Mesularitza, emergentzia mezuak ere bidaltzeko aukera duzue. Hau da, SMS de emergentzia dalakoa. Horretarako ondorengoa egin behar duzue. Zeuen mugikorra hartu ezazue. Doikuntzak, ajustek. Eta bertan notifikazionez edo baiestapenetan sartzatu behar duzue. Hau da, notifikazionez baiestapenak. Eta bertan mensajes aukera. Izan ere, mensajes aukera konfiguratu behar duzue. Behin mensajes sakatu eta gero, personalizar las notificaciones aukera ikusiko duzue. Eta horren barne, avisos del contacto de emergencia aktibatuta izan. Horretarako, lehen konfiguratu dituzuen emergentzia kontaktuei SMS mezuak bidaltzeko aukera izango duzue. Hori baino ez, hau da, aukera hau konfiguratuta izan behar duzue. Laburbilduz, alde betetik, bat bi, emergentzia deiak. Eta bestetik, SMS emergentzia mezuak. Bi aukera. Ikuskatu, saiatu, edo da bestela etorri eta lagundu egingo zaituzte. Orain arte ikusitakoa telefonaren konfigurazioan datza. Hau da, telefonoan ja badeko zue barnean. Konfiguratuta ez badeko zue. Baina metik aurrera aplikazio batzuk ikusiko ditugu. Gogoratu aplikazio hauek eskuragai dauzkazue bai. iPhoneen eta Android denetan.
bietan eskuragai. Hasteko, Alert Cops eta 112 Espainia. Alert Cops. Mugikorrean, ez dator, bai Google Playen sartu edo App Storen sartu eta instalatu ezazue. Laburbilduz, Alert Cops. Estatuko segurtasun indarrekin erraz eta zur komunikatzeko. Hau da, estatuko poliziagaz azkar komunikatzeko. Balioztatu zeuen telefono zenbakia, hau da, erregistratu zaitezte eta gogoratu, gero jarriko dizuet, baina aplikazio honek botoi gorriadeko zuzenean aplikazioa zabaldu, botoia sakatu eta alarma bilatzeko. Horretarako registroa bete beharko duzue, hau da, segurtasun indarrek benetazko dela deia jakin dezaten. Hor adibidez, interfaza jarri dizuet eta azken finean aukera asko izango dituzue eskuragai. Imaginatu lapurketa, erasoa, violentzia, hau da, aukera asko topatuko dizue bata edo bestean sakatu ahal izateko, nonbaiten zute bat egon dela. Eta gogoratu, poliziagaz eta segurtasun indarrekin ere zuzenean kontaktuan komunikatzeko kanala ere baduzuela elkarrizketa bat zabaltzeko. Azken finean nahiko erabilgarria da, haulako aplikazioa. Hori da, vale. Horrez gain, gauza gehiago, barkatu, baina lengua bat zen, azken finean argazki bat hor sartu egin zait. Alert Cops, gauza gehiago geolokalizazioa, nun zaiteten ikusteko eta lehen aipatu dizuedan SOS botoia, zuzenean alarma bidaltzeko. Beraz, Alert Cops, lengua bat zen, baina hor erdian sartu egin zait, barkatu. Beste aplikazio bat, My112, larrialdi zentroarekin zuzenean komunikatzeko. Kokapenak lagundu egingo zaitu, hau da gogoratu, zeuen mobilaren kokapena mendira basoazte aktibatu ezazue. Azken finean, 112 non zaudeten jakin dezaten. Eta azken finean, denbora errealeko larrialdi alertak. Abantailak. Zentro integratutara arpidatu zaitezte eta arpidetun egiten bazarete, olako alarmak eta zeuen mugikorra bidaliko dizkizuete. Denbora altitxarra dagoelako, tormenta, galerna edo dana dalakoa. Eta larrialdi zenbakira deitzeko zuzeneko aplikazioa. Gertakariaren argazkia bidali dezakezue, zer gertatuten jakin dezaten, imaginatu zutea, istripua edo dana dalakoa, eta baita ere aukeratutako kontaktuen zerrendan SMS jakinarazpenak, notifikazioak, gogoratu lehen, zeuen mobila nola SMS jakinarazpenak bidaltzeko zelan konfiguratu behar duzuen, azaldu diezo da, aukera negazue bai, aukera duzue, SMS-ak bidaltzeko, alerta SMS-ak. Eta, bai Euskadi, Kantabrian edo Madrilen bazaudete, eskuragai duzue, geolokalizazioa baita ere, eta olako emergentzia kontaktuak sartzeko aukera. Zeuen lagun minak, zeuen aita edo zeuen ama. Hau da gogoratu, agendan kontaktu asko dauzkazuela, aplikazio hau dela medio, zeuen emergentzia kontaktuak sartzeko aukera izango duzue. Hau, SOS deiak, 112, Euskadiko SOS deiak, hau da, Euskal Autonomi Erkideko larrialdiei aurre egiteko beste aplikazio bat, azken finean Euskadiko 112, larrialdi zerbitzua. Larrialdi medikoetarako, herritarren segurtasunerako, erreskaterako, adibidez mendia osoa dutela, eta baita ere babes zibila, uholde, lurrikara, lur jauzi, lapurreta, eraso, genero indarkeria, istiluak,
azken finean aplikazionek aukera asko dauzka. Hora adibidez, holako interfazaren adibide bat jarri dizuet. Istripua, medikua, sutea, polizia ditzeko, azken finean aukeranitz izango dituzue. Hala ere hau zeuen mugikorretan instalatzen duzuenean, gogoratu, erregistroa bete behar duzuela. Hor aukera gehiago, eta baita ere botoi gorria, zuzenean botoia sakatu eta deia zuzenean bidali dezan, baita ere lokalizazioa beti ere jarrita izan ezazue. Azken finean, inoiz ez baitakigu larrialdi bat noiz etorriko da. Beste aplikazio bat, Life 360. Zirkulua deritxon, hau da, segurtasun pertsonala. 24 ordu 7 egun, hau da, aplikazio hau da medio, zirkulo bat osotzeko aukera izango duzue, hau da. Zirkuloa zeinetan zeure familia eta lagunak egongo direzen, eta baita zirkuloa lokalizazioari dagokionez. Hau da, mapa pribatu eta eremu pertsonalizatua. Azken finean aplikazio hau bai Play Store edo App Store eskuragai dauzkazue, eta larrialdirik edo arriskurik izan ez gero, larrialdia zeuen inguruan dagoen jendearekin partekatzeko eta arriskua bidaltzeko aukera izango duzue. Bizitza erraztuko dizue aplikazio honek, izan ere gehien inporta zaizu jendearekin harremanetan egongo zara, kokapena partekatuz. Azken finean, zeure lagunak, familia, non dagoen ikusteko aukera izango duzue mapa eta geolokalizazioa dela medio, zeuek maite dituzunak etxetik, lanetik, eskolatik irten diren ere ikusteko aukera izango duzue, eta baita ere chat funtzioa eta argazkiak partekatzeko aukera. Life 360 aplikazioa dela medio. Hor adibidez, mugikorran instalatzen baduzue, holako aukerak topatuko dituzue. Mantén tu paz mental con la aplicación, lasai egon zaitez, arrisku alertak, hau da, behin konfiguratuz, aukera asko izango dituzue eskuragai. Ubikazio historiala, zeuen aita non dabilen ikusteko. Imaginatu, zeure semea kotxez egunero, ez dakit nora, doala, autoagaz, baita bebai, nondik doan ikusteko, eta baita ere, botoi gorria, alerta botoia, zeuen zenidei, inguruan daudenei, alerta jaso dezaten. Life 360-rekin. Beraz gogoratu orain arte ikusitakoa, bi gauza ikusi baititugu. Alde batetik, orain ikusi ditugun eta zeuen mugikorretan instalatu ditzakezuen aplikazioak. Life 360, SOS deiak aplikazioa, mai bat bi eta poliziaren aplikazioa. 4 ikusi ditugu. Eta horrez gain gogoratu, aplikazioak ez ezik zeuen mugikorra ere, bai iOS zein Android mugikorra konfiguratu dezakezuela ajustes emergencias atala dala medio. Mugikorra prest izan dezazuen, bai alerta mezuak bidaltzeko, alerta deiak egiteko eta zeuen kontaktuak izateko. Larrialdi kontaktuak hain zuzen ere. Beraz gogoratu. Hasi zaitezte gaur betan, bai zeuen mugikorra konfiguratzen edota aplikazioak instalatzen banan, eta arazorik izan ez gero, joan zaitezte zeuen kazetagune hurbilenera eta lagundu egingo zaituztegu. Eta gaur pizkanaka buskatzeko gogoratu.
gauza guztiak begoteko eta zeuen mugikorraren kokapena eta lokalizazioa aktibatuta izan ezazue. Mendizaleak bazabete, gogoratu, zeuen mugikorrak ere brujula daukatela hor nonbait. Bilatu, izanen normalean instalata baitator. Gogoratu, deiak, noiz egin badituzu deiak bat dira benetazko arazoa danean. Eta gogoratu, bateria beti goraino. Eta mendian basoazte dut bidaian, olako bateria esternak, kanpoko bateriak eraman itxasue badazpada. Walkie-talkiak ezagunak zaizue, walkie-talkie aplikazioak badauz. Baina walkie-talkie aplikazioak erabiltzen badituzue, kobertura eta estrelarik ez badau, ez dute funtzionatuko. Mila esker bertan gaur gugaz egotagatik, gaur emergentziaren inguruan egon gara berbetan, eta gogoratu egin klik eta aldatu txipa. Eta kazetagune zaleak bazarete, eta kazetaguneak ez baituzue ezagutzen, bai interneten, sare sozialetan eta zeuen herrietan gaudela. Mila esker eta hurren arte ondo izan eta egun ona izan dezazuela.